gure urteurrena eta ia amaitutzat geneukan honetan, berri hori zehozerri hasiera ematen diogu, eta kasu honetan Santana festei emango diogu hasiera. Guretzako ohore handi bat, urte guzti hauetan Ordizien aritu geralako Ordiziko herritarrekin lanean, eta halaxe ospatuko dugu gaur guztiekin batera. Espero hitz egitea ez egin araztea, baina bai, asmoa hori da. Behin ja suziriak bota eta ordiziar guztiei festak ondo pasatzeko, bai, berdintasunean, errespetuz eta aniztasunean ere ondo pasatzeko aukera hori, bai, piztea. Hasiera baten ekain arteko ospakizunak genitun eta uztailera luzatu dugu. Hemendiken aurrera garbi dagoena da 51. urteurrenare. Bai, hor daukaula ospatu, agian ez dugu ospatuko 50. bezain bat, baina urtero, bai, aurrera joatea ia guretzako pozada.